Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, funtzioen eta grafikaren ariketa bat egingo dugu. Ariketa honetan urrengoa ematen digute. Grafika ematen digute, eta esaten digute pertsona batek 7 ordutan zenbat kilometro egiten dituen. Eta urrengo galdera hauek erantzun behar ditugu. Beraz, lehen galdera zein izango litzateke. Zenbat urruntzen da etxetik? Beraz, hemen ikusten dugunez, hemen kilometroak ditugu, distantzia, eta hemen denbora. Hemen jakiteko zein den garrantzitsuena kasu honetan orduak. Isa ordua egiten dugunean, kilometroak egingo ditugu. Ezingo genuke jarri hemen kilometroak, ez duelako zentsurik. Beraz, lehen galdera, zenbat urruntzen da etxetik? Beraz, esaten digutenez, zenbat urruntzen dan, distantzia topatu beharko dugu. Kasu honetan, kilometroak. Beraz, zenbat urruntzen da etxetik, gehien urruntzen den distantzia puntua izango litzateke. Altuena delako. Beraz, kasu honetan, ikusten dugunez, distantzia 40 kilometrokoa izango litzatekela. Beraz, asko jota 40 kilometro urruntzen da etxetik. Bigarren galdera, zenbat dago geldirik? Beraz, jakiteko geldirik dagoela, ikusi behar duguna da, distantzia ez dela ez mugitzen. Hau da, distantzia konstante mantentzen dela. Geldirik gaudenean ez garelako abiatzen, ez? Denbora pasatu egiten da, baina gu distantzia ez dugu pasatzen. Beraz, kasu honetan ikusten dugunez, hemen distantzia konstante mantentzen da. Kasu honetan, 30 kilometro, naiz eta denbora pasatu, 30 ez da mugitzen. Beraz, kasu honetan, zenbat denbora dago galdirik? Kasu honetan, hemen ikusi beharko genuke, eta ikusten dugu 4tik 5 paratzen dela. Totalean, ordu bete pasatzen gelditzen da geldirik. Ordu bat. Beraz, noiz hasten da itzulearekin? Hemen esan dezakegu, itzulearekin puntu honetan hasten dela, hemen jeisten hasten delako, baina ikusten dugunez, hemen apur bat igo egiten da. Beraz, esango genuke, itzulearekin, hemen agian ere justo bueltatzen delako, baina esango du kasu honetan itzulearekin hasten dela kilometro gehien egiten duen puntuan. Beraz, kilometro gehien egiten duen puntuan 40 kilometro denez, justo puntu honetan hasiko da itzultzen etxera. Ez duelako gehiago egingo. Gehiago egingo balu, goruntz fango litzateke. Beraz, kasu honetan, 2 ordutara hasiko da itzulearekin. 2 ordutara. Beraz, zenbat kilometro egiten ditu gelditu arte. Beraz, esan dugu, puntu honetan gelditzen dela, justo distantzia konstante mantentzen den puntuan. Beraz, jakiteko zenbat kilometro egin dituen totalean, esango genuke 40 puntu honetaraino, hemendik ona beste 20 daude, beraz, 60, eta hemendik ona beste 10. Beraz, 70. Totalean, 70. Esango txatekela, zuzeno honen, eta zuzeno honen, ardatzaren batuketa. 70. Zenbat kilometro egiten du totalean? Beraz, hemen berdin. Puntu honetaraino, 70 kilometro baldin baditugu, hemen distantzia ez da mantentzen, konstante mantentzen da, esan dakoa, hemen atxedena egiten dagoelako, eta justo hemen izango litzateke buelta. Beraz, puntu honetan 70 kilometro egin ditugunez, eta hemendik ona, 30 barkatuko distantzia dagoenez, totalean 100 kilometro egingo dituzke. Eta, azkenik, zenbat denbora dago kaldean? Justo hemen iardatzean. Hemen ikusten dugunez, hemen puntu honetan ateratzen da, eta 7 ordu pasatuta gero, berriro 0 puntura heltzen da. Beraz, kasu honetan, 7 ordu egon da kalean. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.